saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara, egun ezagun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur martxoak 17 dugu ostirala. Arratsaldeon zuri ere, Maria. Arratsaldeon Larraitz. Zer moduz hasi duzu gaurko eguna? Ba, oso gustora, ostirala dagoeneko, proposamen ugari astebururako eta gura diona. Ba, bai. Beraz, gustora, zuk ere? Bai, ongi ongi hasi dugu eguna eta, bueno, gaurko elkarrizketa dexente ditugu. Hori da. Beraz, ez gara aspertuko, ez gara aspertu gaur goizan. Ez, beti bezala. Kultur gaiak gaurkoan, ostirala beti ere ongi bukatzeko, gai alaiak ekarri dizkigu gaurkoan, Goreti Behunzak, Karrikiri Euskaldunon topagunetik, udaberrirako agendaz hitz egingo dugu berarekin, eta kontu gehiago ere ekarriko dizkigu. Gogoraraztea, Nafarroako bertso txapelketarako, finalarako sarrerak salgai daudela Karrikirin, 18 eta 12 eurotan, segun eta ze bazkide garen edo ez, baina hortxe sarrerak eskuragai, ez delako hainbeste gelditzen, beraz, apirilak 8an da, 9an korrika, aste horretan... Ba, aste horretan denetarik izango. Hori da, aste mugitua. Ba, bai, oso ongi, eta beste alde batetik, beste bi elkarrizketa izanen ditugu, lehenik eta behin, Iruñerriko mankomunitateko lehendakariarekin izanen gara, Aritz Aiesarekin, izan ere Ezkaba Parkearen inguruko proiektua dagoeneko idatzi egin dute eta horren inguruko xehetasun guztiak emango dizkigu. Eta beste alde batetik, Maria, beste gai ezberdin baten inguruko elkarrizketa izanen dugu, gaurkoan Munduko Medikuen Elkartetik, Isabel Egiguren izanen dugu, oso gai interesgarria eta egia esan lan handia egiten dute osasungintza arloan, kontatuko dizkigute ba, zen nolako gauzak egiten dituzten, ze kanpaina duten, eta hau ere ba, oso interesgarria izan. Oso ongi, erakusketa bat bukatzeko elkarrizketak eta gero artearen ibilbidean bat erakusketa Zitadelan dagoeneko ilabete osoan bertan egongo da Pi Fernandinoren bildumarekin osatutako erakusketa. Has gaitezen bada martxoaren 17ko efemeride batzuekin. 1901 urteko martxoaren 17an Vincent van Goghen margolanek arrakasta itzela izan zuten Parisko erakusketan, bera hil eta 11 urte geroago. 1944 urteko martxoaren 17an Biarritzeko bombardaketa burutu zuten aliatuen hegazkinek, guztira Biarritzen 89 lagun eta Angelun 41 lagun hil ziren. Eta 1962 abiadura handiko trenak lehen bidaia egin zuen Japonian, Tokio eta Osaka artean gaur bezalako egun batean. Jarrai dezagun aurrera eguneko lerroburu nagusienekin Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Maria, arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko ortziral honek utzizkigun lerroburuak. Ortziral honetako albisteekin hasteko ere mistoa zabaltzeko lehen urratsa eman du Nafarroako Parlamentuak. Euskararen legea aldatzeko proposamena tramiterako onartu du. Kontrako botoa eman dute UPN, PSN eta PPek. Euskararen erabilera administrazioan arautzeko foru dekretua izpide izan da Parlamentuan. Administrazioan euskara arautzea eskandalutzat jo dute UPNek eta Alderdi Popularrak. Ana Oiok egin zuen atzo agerraldia Parlamentuan PPek eskatuta, oraindik fasean dagoen arauari buruz azalpenak emateko. Eta Nafarroako Parlamentuan jarraituz, Parlamentuak berak ez du aintzat hartu pentsioei buruzko lege proposamena. Herri ekinaldi legegileak edo herri ekimen legegileak 7.300 sinadura bildu zituen 78.000 pentsiodunei 1.080 euroraino pentsioa osatu nahirik, baina UPNek, geroa bai, PSNek, PPek eta Ezkerrak aurka bozkatu dute eta hildo beretik ELA, LAB, CGT barkatu, Steilas eta hiru sindikatuek elkarretaratzea egin zuten atzo parlamentuaren aurrean herri ekimen legegile honekin bat egiteko.
Eta ez behar baten berri eman badizugu ere, arren 40 urteko gizonezkoa hilda, bertan izandako zirkulazio istripuan. Eta bizikletak uzteko 1800 aparkaleku erekiko dituzte Iruñan bertan. Bertzalde, zinegoak LGTB zinema jaialdia Iruñera iritsiko da, martxoaren 21-tik 23-ra LGTBI gaiekin loturiko pelikula bat eta film laburrak emitituko dituzte bai Iruñan baita Tuteran ere. Eta albisteekin bukatzeko, Beran eta Antxoainen jokatuko dira asteburu honetan, Nafarroko bertsolari txapelketako lehen bi final aurrekoak. Aitziber Iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak ikusi eta gero egunkarietako azalekin aurrera jarraituko dugu, ezta Maria? Hori da, Diario de Navarrarekin hasita, kontu ugari gaurko azalean. Goikaldeko lerroburuan laukoak beste 24 udalerritara hedatuko du euskararen erabilera publikoa. UPNek, PSNek eta PPek euskara inposatzearen bide orriaren markoan kokatzen dute, Geroa bai Bildu eta Podemos zonifikazioa ezabatzearen alde agertu dira. Azaleko irudian jendetza ikaslearen aretoan etorkizun profesionalaren bila milaka pertsona pasako dira asteburu honetan, atzo eta gaur bitartean Baluarten egongo den ikaslearen aretoaren 11. ediziotik. Osasunako epaiketa azalaren behekaldean gaurko protagonista berriro ere, Izkok eta Artxankok finantzariak erantzule egin dituzte eta Bizkaik ogasunaren ez ordainketari. Finantzari hoiek ukatu egin dute eta Izkok ogasunari ez ordaintzearen agindu zuzena eman zuela diote. Amaitzeko Goikaldean letra gorriz, atzo gertatutako zorigaitzeko istripuaren berri ematen digute, hildako bat Arre eta Oiokiren arteko aldaparen puntu beltzan. Eta aurrera jarraituko dugu gaurko Diario de Noticias egunkariarekin, lerroburu nagusian osasungintza kontuak eta ez oso albiste honak, izan ere osasungintzako langileek 2016an 224 eraso jaso zituzten, 70%a ahozkoak izan ziren. Erasoen jakinarazpenak fisiko zein ahozkoak 10% igo dira, salaketa gehienak Nafarroako ospitalgunetik datoz 85 kasu zehazki. Eta bestalde, gaurko argazkiko protagonista lehen aipatutako istripua da, Maria, Orkoiengo bizilagun bat autoistripu zil baitzen arren, kamioi baten aurka jo zuen, Santiago Cisneros, 41 urteko biktimaren kotxea ageri zaigu hortxe argazkian, suhiltzailez lagunduta. Eta bukatzeko beste bi albiste nabarmenduko ditugu, batetik Osasunako zuzendari oiak kontraesanetan erori dira, ben egindako ordainketengatik. Eta bukatzeko, Korteseko albiste batekin amaituko dugu, izan ere Kortesek emakumezkoak diskriminatzen zituen lan eskaintza baztertu du. Gararen azalarekin aurrera jarraituz, Azalaren Goikaldeko lerroburu horretan Txetx Etxeberrik Garari elkarrizketa eman dio eta bere hitzetan armagabetzea bozak baino lehen egingo da ahal izanez gero. Gogoratuko dugunez, Txetx Etxeberri Luuson atxilotu zuten abendu aldera beste 4 ekintzailerekin batera etaren armak zigilatzera zioazenean. Desarmearen alde lan egiten jarraituko dutela aipatu du Etxeberrik besteak beste. Gaurko azaleko irudi nagusian Gert Wilders atzekaldetik ikusita kazetariz inguraturik. Izan ere Holandak Wildersen ultraeskuina geldiarazi du. Europear buruzagiek lasaitasunez jaso zuten Mark Rutteren garaipena 33 aulki lortu eta gero, Gert Wilder bozka gehien jaso dituen bigarrena da dena den eta 20 aulki eskuratu ditu. Bestetik bukatzeko Goikaldean eskuinaldean albiste txikiago batean 104.000 euroak sareri itzultzea errefusatu du auzitegiak. Elkartasuna eskatu du sarek. Eta gaurko berria egunkariari dagokionez, lerroburu nagusian salgaiei irteera eman die Bilbok. Hortxe ikusi dezakegu Renferen tren bat argazki nagusian,
Bilbo hegoaldeko tren saihesbidea egiteko akordioa egin dute Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak, Gasteizek aurreratuko du dirua eta Madrilek kupo bidez itzuliko dio. 365 milioiko obra izanen da eta 2020an hasi nahi dute obra honekin. Eta erdialdeko lerroburu batekin aurrera jarraituz, nazioarteko politika protagonista nagusi, ez dela galdeketarako garaia erantzun dio Make Eskoziari. Erresuma Batuko lehen ministroaren hitzetan, ez da bidezkoa Brexit prozesua bukatu baino lehen egitea erreferenduma. Esturgoneko hartarazi dio demokraziaren aurka egingo duela, blokeatzen saiatzen bada. Eta bukatzeko, Borja Semper, Eusko Legebiltzarreko PP-ko bozeramaileari elkarrizketa egiten diote gaur, eta adierazpen batzuk ekarri dituzte azalera, PP ez da taula politikoaren bazter batean geratuko. Eta Euskal Herria Irratiko agerkaria errepasoari amaiera emateko. Liburutegi publikoek 380.000 euroko aurrekontua izanen dute, informazio gehiago hortxe bertan, bestaldetik bertso kontuak aipatu dugun bezala Beran eta Antxoainen jokatuko dira asteburu hontan, txapelketako lehen bi final aurrekoak. Bestetik gizon izateko baldintza kendu dute Kortesko udalak egindako deialditik. Oso hondi ba, ikusten denez, Marian, ebali moduzu Korteseko udalean orain dagoeneko egin dezakezu lan. Pentsatuko dut. Deialdian behintzat bai. Eta bestalde, bukatzeko migratzailea gara erakusketa zabalgunean ikusteko aukera izanen da, eta bukatzeko hezkuntza kontuak izan ere ikasleen artean voluntariotza sustatzeko webgunea aurkeztu du Nafarroako Unibertsitate Publiko. Eta egunero bezala gaurko gure proposamenak eta asteburuari begirako proposamenak ere eguneroko agendan. Abozen Kuello ikuskizun poetiko musikala gaur bertan martxoak 17 arratsaldeko 8:00 Iturramako Zibiboxean aktoreak irudian ageri zaizkigun Marta Solaz eta Sergio Peris Mentxeta izango dira Mario Benedetiren testuetan oinarritutako ikuskizunean. Sarrera 6 €. Bastian I. Bastiana izeneko Mozarten opera Nafarroako Ganbera Operaren eskutik. Gaur, ostirala eta bihar larunbata arratsaldeko 7:00 Gaiarre Antzokian. Eskolako pastorala gaur bertan Eskarozen arratsaldeko 6:00 izanen da Eskarozeko juntaetxean. Golfos 2017 zikloaren barne, La Gilet Kabaret Paranormal ikuskizuna Nafarroako Antzerki Eskolan. Gaur izanen da, martxoak 17 ostirala arratsaldeko 8:00 Nafarroako Antzerki Eskolan. Estefania de Paz, aktoresaren eskutik. Aurrentzako lantegia gaur arratsaldean Kondestable Jauregian. 4 urtetik gorako aurrei zuzendutako lantegia eta parte hartzeko aldez aurretik izena eman behar da Zibiboxean bertan. 2 € ordainduta. Arratsaldeko 5:00 eta 4:00 arratsaldeko 7:00 eta 4:00 esan bezala Kondestable Jauregiko Zibiboxean. Kroketaren lehenengo astea ospatzen ari da Iruñako tabernetan, Alde Zaharreko eta Zabalguneko tabernek parte hartuko dute, guztira 37 establezimendu izaten ari dira. Martxoaren 22-an egingo da irabazleen diploma banaketa. Eta igande hontan bukatuko da Javier Egiluzen pintura erakusketa ikusteko aukera, baina igander arte astia dugu oraindik Zitadelako bolborategitik pasatzeko. Zurine Koronadoren instantes pintura erakusketa ere Arrosadiako Zibiboxean ikusgai dago martxoaren 30 arte. Kus Dioseando erakusketa Atena Fundazioak antolatuta martxoaren 31 arte Gaztediaren etxean astelenetik ostiralera arratsaldez eta larun batetan eguerdiko 12:00 ordubietara Vladimir Kusen inspiratutako erakusketa ikusteko aukera. Kronika eta oroimena Pako Okainaren eskutik maiatzaren batera arte egongo da Zitadelako Mistoen pabiloian. Eta asteburuan sartuta dagoeneko,
Bertxo kontuak hasteko bihar Nafarroako bertxolari txapelketaren final aurrekoak eginen dira arratsaldeko 5:30etan Berako kulturretxean. Familientzako antzerkia Numenes antzezlana Jarleku konpainiaren eskutik bihar esan bezala arratsaldeko 6:00etan Atarrabiako kulturetxean. Ipuinaren ordua koloretako ipuinak Maider Galarzarekin bihar larunbata 12:00etan, eguerdiko 12:00etan Zabalguneko Zibiboxean. Nafarroako bertsolari txapelketako final aurrekoek aurrera jarraituko dute igandean ere arratsaldeko 5:30etan Ansoaingo kulturetxean. Agendaren ondotik goazen orain gure udalerrietako albisteak ezagutzera Larraitzekin. Martxoak 17 dugu gaurkoan ostirale, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko zinegoak LGTB zinemaren eta arte estenikoen nazioarteko jaialdia Iruñera eta Tuterara iritsiko da martxoaren 21 eta 23an ikasleekin egitekoak diren proiektu eta emanaldien bitartez. Jaialdiak Nafarroan estreinako aldiz ikusgarri egin nahi du LGTB kolektiboaren errealitatea eta ezagutzera eman areto komertzialetara nekez iritsi daitezken edukiak. Bestalde Iruñan bizikletaren dako dauden ia 4.000 aparkalekuei beste 1.500 leku gehituko zaizkie 137x9 bederatzi aparkaleku berriak sortzeko bi urteko plan baten bidez. Aparkaleku gutxiaen dituzten auzoei lehentasuna emango zaie txandakako bizikleta aparkaleku estaliak instalatuko dira eta bizilagunendako aparkalekuak egiteko lokalak egokituko dira. Eta bestelako kontuekin aurrera jarraituz, Rubik kubo lehiaketan 35 partaidek izen eman dute momentuz. Iruña Open 2017an izen emateko epea oraindik ere irekita dago. Kubo tradizionalean 34 partaidek eman dute izena eta horixe da izen gehien eman den modalitatea. Poesia kontuak mintzagai, Diversos poesia zikloak aurrera jarraituko du Txantreako liburutegian, gaur hitzordua izanen da Inaxio Goldarazena Txantrearraren liburuaren aurkezpenarekin arratsaldeko 7:30etan. Erakusketa baten berri emanen dizuegu Somos Migrantes alboan fundazioak eskainitako erakusketa Zabalguneko Zibiboxean ikusteko aukera izanen da martxoaren 29an, etorkinen bizipenak laburbiltzen dira erakusketa honetan. Eta bestalde, Menudas Fiestas aur eta gaztetxoentzako parkea askatasunaren plazara itzuliko da San Fermin hauetan. Pasaden urtean 130.000 aur eta helduk gozatu zuten eremu honetan. Eta asteburuko kontuekin aurrera jarraituz, merkatuetako errule eta ostiralonetan itzuliko da Ermitagaina eta Zabalguneko merkatuetara, 100 opari eta produktu lortu ahalko dira bertan parte hartuz. Eraikuntza diseinuko unibertsitate masterra egiten ari diren ikasle eta irakasleek Mendillorriko hornidura eraikuntzan bisita egin dute. Iruña alde batera utzita joan gaitezen ostiralero bezala, lehenik eta behin Atarrabia aldera. Diru laguntza deialdia Atarrabioko aur lehen eta bigarren hezkuntzako ikastetxeetako ikasleen aita hemen elkarteentzako. Eskaerak aurkezteko epea 2017ko apirilaren 26an bukatuko da eguerdiko ordu bitardietan. Eta gazte kontuekin aurrera jarraituz, gazteri arloko udako kanpaldia izanen da Gorlizen, ekainaren 26-29ra izen emateak eta ordeinketak martxoaren 15-22ra egin daitezke Atarrabiako gaztelekuan. Eta beste kanpaldi bat ere izanen da Lekeitiora, ekainaren 26-30ra izen emateak eta ordeinketak martxoaren 15-22ra ere egin behar dira Atarrabiako gaztelekuan. Deialdiekin aurrera jarraituz, izan gaien zerrenda bat osatzeko Amalur aurreskolan aurreztitzailearen lanpostuan aldi baterako kontratazioaren bidez aritzeko eskabideak aurkezteko epea 15 egun naturalekoa izanen da deialdi hau Nafarroako aldizkari ofizialean argitaratu eta biharamunetik
aurrera. Eta bestalde, Atarrabiako udalak iaz bezala gonbita luzatzen die herritar guztiei heldu den martxoaren 18an, hau da bihar bertan, Ezkabatxiki mendiaren hegaletan burutuko den Zuhaitzaren 3. egunean parte har dezaten, jada abian den gune natural honen berreskurapen lanarekin jarraitzeko. Eta kirol kontuekin aurrera jarraituz, Kirol Martiketek bere arpidedunei 3 herri lasterketetan parte hartzagatik deskontua eskaintzen die. Eskaintza balizkoa izanen da Martiketeko bulegoetan apirilaren 12 arte egindako izen emateetarako. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizur Nagusi aldera, hemen ere badituzte 11 kontu eta batetik Ramon Espartza plazan udalerekin baten obra kontratua argitaratu dute, eskaerak aurkezteko epea apirilaren 3an bukatuko da. Bestalde, festen inguruko herri galdeketa abian jarriko dute Zizur Nagusian aldaketak egiteko, martxoaren 23-tik 25-era eginen da herri galdeketa. Eta Donibane Institutuko ikasle desberdinek praktikak eginen dituzte Zizur Nagusiko udalean. Udalerrietako albisteak alde batera utzita joan gaitezen egunero bezala eguraldiarekin. Martxoak 17 ostirala orokortuz hodeiak izango ditugu Nafarroako iparraldean eta giro eguzkitsua hegoaldean. Ateri eutsiko dion arren ez dugu baztertzen tantaren bat edo beste erortzea ipar isurialdean. Hegoaldean ordea goiza eguzkitsua izango da eta naiz ta arratsaldean hodeiren bat iritsi giro argia mantenduko da. Temperaturak behera egingo du ipar isurialdean eta Iruñerri inguruan eta hegoalderuntz eguzkia mantenduko da. Zerua hodei gutxirekin egongo da gaurko egunean Iruñerrian, arratsaldetik aurrera ordea hodeiak ugaritu daitezke eta zerua hodeitsu geratuko da gaualdean. Norabide aldakorreko haizea aukiko dugu, arratsaldean ipar mendebaldetik finkatuko dena eta temperatura maksimoak gora egingo du 20 gradutan kokatuz. Hodei gutxi baztanaldean gaurko goizean, arratsaldean hodeiak ugarituz joango dira eta oso hodeitsu geratuko da gauerako. Orduan baliteke euri txikia egitea, norabidea aldakorreko haizea ibiliko da nagusi, arratsaldean ipar mendebaldekoa finkatuz eta temperatura maksimoak nahiko jetxiko dira 15 gradutan kokatuz eguneko altuenak esan bezala. Biharko egunari begira, zeru hodeitsua agertuko zaigu goizaldean batez ere Iruñerrian, gutxituz joango dira hala ere eta zerua oskarbi geratuko da egunaren bigarren partean. Ipar osagaiko haizea eukiko dugu eta temperatura minimoak gutxi igoko dira, maksimoak jeisten diren bitartean. Baztanen bihar zeru oso hodeitsua goizaldean, pixkanaka hodeiak gutxituz eta partez hodeitua geratuko zaigu zerua, ipar osagaiko haizea nagusituko da, euria egin dezake noizbehinka eta temperatura minimoek gora egingo dute, maksimoek behera egiten duten bitartean. Eta magazinaren lehenengo zati alde batera utzita, oraingoan hiru elkarrizketekin aurrera eginen dugu, ez da Maria, zer dugu lehenengo? Hori da, esan bezala, Karrikiri elkartetik Goreti Behuntza heldu zaigu gaurkoan, udaberriko agenda aurkeztuko digu, udaberriko pilulak indar berritzeko solasaldiak, solasaldi interesgarri batzuk antolatu dituzte Karrikirin bertan, bertso zale elkartetik ere aipatu digute bertan, Nafarroako bertso txapelketarako finalerako sarrerak salgai daudela, apirilaren 8an egingo dena, 18 eurotan eta 12 eurotan segun eta bazkiegaren edo ez. Kontu gari beraz Goreti Behuntzaren partetik. Oso ongi, eta bestalde batetik gaurkoan, Aritz Aiesa izanen dugu, Iruñerriko mankomunitateko lehendakaria hementxe izanen dugu Xaloa Telebistan, izan ere Ezkaba Mendiko Parkea proiektua dagoeneko idatzi dute eta horren inguruko xetasun guztiak emango dizkigu. Eta bestalde batetik Munduko Medikuak elkartetik Isabel Egiguren izanen dugu, egoitza bat daukateen Nafarran, Iruñan hain zuzen ere, eta hainbat kanpaina eta proiektu dituzte eskuartean. Oso ongi, bukatzeko erakusketa bat ikusgai, Zitadelako
bolborategian, artearen ibilbidean saiotxoan, bat erakusketa ikusgai.